Kristina, ze moduz? Oso ondo. Mentxe, argazki zoragarri zinguratuta daude. Okendo kulturetxean, zuk aukeratutako lekua. Irudi hauek oso gertukoak egiten zaizkizu? Bueno, batzuk gertuak eta beste batzuk ez horren beste ez. Argazkiak baino, hemen dauden argazkilari batzuk ez, ezagutzeko aukera izan dut. Emilio Morenati, Gazan ezagutzeko aukera izan nuena, Gervasio Sánchez, Fernando Moleres, bilbotar argazkilari bilbotarra zana oso ezaguna, baina sekulako ibilbidea daukana, Afrikan ibilidana, eta, azken batean munduko errealitatearen argazki bat dago hemen, ez? Argazki asko, baina argazki bat ikusteko mundua nola dagoen, ez? Nik ikuste ditut Alepoko kale hauek adibidez, eta pentsatze dut, oain guztua egon nintzake han historio bat kontatzen. Zukolako sentsazio hori baukazu? Bueno, gustora egongo nintzen han zerbait kontatzen, ez? Egia esan, nazioartean ibili den kazetari batentzat bidaiatzea opari badala, ez? Eta gauzak kontatu ahal izatea, ez? Nik beti esaten dut kazetaritza kontatzea dela, ez? Eta unibertsitatean beti esaten zizkiguten 5 V bikoitza horiek, kazetaritza askoz ere haratago doa, ez? Nik 5 V bikoitza horiek bihurtu ditut 5K kazetaritza bezala. Eta da kontatu, kontrastatu, kontestualizatu, kuestionatu eta konprometitu. Nik uste kazetaritzak ez duela balio mundu aldatzeko. Baina importantea da ere dokumentatua gelditzen dela, ez? Idatzita gelditzen da edo erreportaje batean telebistan gelditzen da. Frantzian Macronek duela aurreko astean edo duela 2 aste onartu zuen Frantziak Ruandako genozidioan izan zuen erantzunkizuna. Eta hori gertatu bada ere, baduela 25 urte, Ruandan egon ziren kazetariak hor gertatu zena genozidio hura dokumentatu zutelako, ez? Orduan, bai, kazetaritzan eretzako balio du hau gertatu da esateko. Gogoratzen duzu erredakziotik gatazkaldeku batera salto egin zenuen lehen aldia? Bai, noski. Noiz izan zen? 2005ko maiatza ekainean. Justo Mendebaldeko Saharan intifada piztu zen, Sahararen intifada, eta orduan izan zen, nire lehenengo bidaia, berriak aukera eman zidan Aiunera joateko. Ez zenuen helburua lortu? Ez. Ze pasa zen? Aiungo aireportuan erretenitu ninduten, kazetari bezala sartzea ezinezkoa zen, baina alako batean, 4 ordu zeukin ninduten alako gela txiki batean. Zuk ze esan zenien? Ze egin behar zenuela? Bidaiatzen ari nintzela, ez? Bidaiatzen ari nintzela. Eta? Baina, nolabait susmagarrian nintzen, ez? Turistak Aiunera joatea zaila da, ez? Egia da, azken urteetan kazetari asko sartu direla, surfa egitera joateko aitzakiarekin, ez? Baina, Zuk ez zenuen tablarik eraman? Ez nuen tablarik eraman. Eta, hegazkinean buelta? 2 poliziek sartu ninduten hegazkinean, besoetatik hartuta, eta santziaten Agadirrera zoaz. Hegazkin txiki batean sartu ninduten, elizezko hegazkin txiki batean, iluntzea zen ordurako, eta ni akordatzen naiz basamortu gainetik egan egiten gindoa zela, eta nire buruari esaten nioen, nora eramango naute. Ni ara joan nintzen kontatzera errealitate bat, eta batean ni bihurtu nintzen egoera baten protagonista. Oraindik akordatzen naiz, amak beti gogoratzen didalako, ez? El Paisen nola periodista vasca ha sido expulsada del Sahara Occidental, ez? Ta amorra handia ematen dizu azken batean, zuk nahi dezuna da, bertan gertatzen ari dena jakitea, ez?
Kristina, nola ikuste duzu gaur egun kazetaritza? Kazetaritza oro har? Bai. Kritikoa izango naiz. Nik uste gaur egun ere ez dela apostu handiegia egiten, ez? Lehen esaten genuen arnas luzeko kazetaritza hori egiteko, gatazka batean arakatzeko, erroetara joateko, kontatzeko, nik faltan botatzen dut, eta garai batean telebistan aurkitzen dituen olako programak, eta gaur egun zailagoa da. Beriain eta Fraileri gertatu zaiena ikusita, zu bezalako kazetari batek, gatazkalekuetan ibilidan kazetari batek birplanteatzen ditu gauzak, eta ez dakit, esate duzu, merezi ote du lehen lerroan egoteak? Zaila da horri erantzutea. Lehen ere esan dut, ni ez naiz sekula gerra batean egon. Orduan, ni beti nire burua ez sekula arriskuan ikusi edo ez dut arriskuan jarri. Kazetari hauei aitorpena zor diegu, ez? Eta batez ere hor, lehen esaten nuen bezala, autokritika egin beharko genuke, kazetari hauek askotan direlako baldintzak askarrenetan lan egiten dutenak, ez? Oso prekarioan, oso modu prekarioan, eta gainera gero beraien lanei ez zaie lekua ematen. Beriainek berak uste dut esaten zuela, kazetariok beldurra sentitu behar dugula. Nik uste dut beldurra beharrezkoa dela, ez? Halako egoeretan bizi egon diren kazetarientzako beldurra bada kontzientzia hartzeko erramienta bat edo tresna bat, ez? Gazara sartzerakoan, beldurrik sentitu zenuen? Beldurrik ez. Erezeko pasabidetik sartu nintzen, okerrez banago Gazan sartzeko pasabide bakarra kazetarientzat, eta hor kontrola pasatu eta gero, badakizu, garai horretan behintzat, orain ez dakit nola egongo den, baina garai horretan behintzat pasabidea zan porlanezko tunel handi bat, tunel luze bat, ez dakit kilometro luze bat izango zuen, eta akordatzen naiz, tunel horretan sartu eta nire alboan emakume palestinar bat zijoan, aur jaio berri batekin besoetan. Ume palestinar bat, ez dakit nik, baina 3-4-5 egun izango zituen ume horrek. Eta zuk ere jakingo duzu, Xabier, baina momentu horretan alde palestinarretik etortzen zaizkizu taksi bat eskaintzen edo laguntzeko pres, zuk trukean ere dirutxo bat emateko, ez? Da, 2 gaztetxo gerturatu ziren da ikusi zutenean zuri bat, dolar ibiltariak. Hori da, dolar ibiltariak. Eramaten nuen motxila hartu egin ziaten, eta beraiek lagundu ziaten motxila hori barrura sartzen. Baina noski, nire ondoan zegoen emakume palestinarrari ez zioten lagundu, eta berak ere poltsak eta eramaten zituen aurra besoetan. Eta momentu horretan emakumeak umea hartu eta nire besoetan jarri zuen. Hala sartu nintzen Gazara, ez? Ume palestinar jaio berri batekin, beti galdetzen diot nire buruari, ume hau bizirik egongo ote da.